todos. Egunon guztioi, hasteko bi gauza esan nahi ditut. Konturatu naiz, hor bukaeran dagoen galdera ikurra. Uste nun hor nire izena jarri behar nuela besterik gabe, baina esan nahi dudana da nik ez dauzkadat erantzunak, galdera ikurra denun artean jartzen ditugu, baina honek ez du esan nahi Marko Goiok erantzuna emango duenik. Hemen, arazo zaharrak aipatzen ditugu. Eta, nik ez dut hitzaldiekin bat egin, naiz elkartu, baina, karo, ikusi dut nik esan behar dituen horietako asko esan direla jada. Nik ez dut gardenki bakarra prestatu jako bezala, nik 10 jarri ditut, baina nik usten ari naiz oso azkar jungo naizela. Saiatuko naiz improvisatzen. Ikusteko ze arazo eman, arazo zar hoiei eta migurtasun berriari, ze esango nuke diagnosia oso argi geratu dela. Eta, zuzendarik esango du bai, betiko esaten ari zarete, baina zer egin dezakegu administraziotik egoera hau aldatzeko, banoa beraz. Uy, digo, si se voy a ver muy bien desde aquí, claro, pero me había traído las gafas, no está mal. Betaurrekoak ekarri ditut, eta beharko ditut jakina, ze badakit nire letra txikia dela. Baina, hemen aipatu den guztia saiesten saiatuko naiz. Bide siniestroak ez istripuka aipatzen ditugunean, ez gara datu ezari, baizik eta hiltzen diren pertsonei buruz istripularriak dituzten hori artean, eta hori familia dituzte baita lagunak ere. Beraz, politika publiko onena izango litzateke pertsonen alde egiten duena, horien bizitzaren alde. Pandemia hau saiestu ditekela esaten dugunean, beste arekin alderatzen ari gara. Beraz, osasun publikoko arazo batetaz ari gara. Eta hemen ez dago gastu bat inbertsio bat baizik. Jakobok esan du inbertsiorik gabe, ez dago gauzako betzeko aukerarik ere. Eta jakina, bide siniestro hoiek 7 eta 13.000 euroko esatzen baldin badira, eta horietatik 2.000 trafikoko baldin badira, diru horrekin guztiarekin edo horren erdiarekin ere gai izango ginateke errepideak hobetzeko, sistema seguruak txartatzeko, bideko oztopoak hobetzeko, gauza asko hobetzeko gai izango ginateke. Eta gainera, que recaudamos justamente a política. Isunen diruak erabili behar dira, intzusten ere, gaur dauzkagun baldintza horiek hobetzeko. Istripuaren aurretik eta ondoren ere, hor inbertsio handi bat egiten ari gara, baita ospitaletan dagoenean ere. Betaurreko hori gabe asko hobeto ikusten da. Bueno, lo último me interesa mucho. Azken hori asko interesatzen zaitze, aspartuta nago. Entzuteaz, Jakobok esan duen bezala, ez? Jakobok esan duen hori aztu zaila da. Hau ere gertatzen zait. Hain gauza interesgarriak esan ditu izan ere. Baina gero eta gehiago mugitzen gara eta modu ezberdinetan. Hori oso argi geratu da. Baina gehiago mugitzen garelako, turismo gero eta gehiago daukagolako, bialingo gaituzte izan turistek eta hoiek ibilgailu bat alokatuko dute, edo sharing bat egingo dute, edo patineteak erabiliko dituzte gure arauak ezagutu gabe, eta horregatik guztiagatik biktima gehiago izan behar ditugu? Orduan ez dugu lortuko 0 biktimara iristea 2050-ra, alegia inorrez hiltzea eta inorrez larri zauritzea. Txikiak eta handiak batera goaz mugikortasun berrian, furgonetak ere hor daude, ze online mundu honetan, pandemiarekin etorri zaigun horretan, hemen gauden guztio, gure seme alabek zenbat pakete jasotzen ditugu astero, markarik esan gabe, ze ez dakit gaur
gauza bat behar dutelako, bihar beste bat, atzo beste bat nahi zutela pentsatu zutelako. Bueno, ni gertuko merkataritzaren alde nago, baina gure seme-alabak online mundu horretatik datoz. Furgonetak gero eta gehiago dira, eta hori dira zarrenak. Banekien alperrik zela aurkezpenak hartzea, gero badakizu improvisatu egiten duela, baina ezagutzen duzu, ezta? Bueno, esan bezala, furgoneta horiek parkeko zarrenak dira. Eta hoien gidariek oso baldintza txarretan lan egiten dute, oso azkar, gauza, bueno, pakete gehiagi entregatu behar dituzte, azkarregi joaten dira, dena azkar egiten dute. Ez dut, imaginatu ere egin nahi ze estres maila izan guten, baino takograforik ez daukate, eta ordu asko ematen dituzte lanean, eta ez dituzte betetzen gutxieneko neurriak, beira bat, takografo bat eduki beharko lukete furgonetek, bira, eta hori ez da aupatu, ez da aipatu. Bueno, ja, ponentzialde batera utziko dut. Alkola. Interfaza 2022 na erabiltzen da derrigorrezkoa, eta fabrikazio berrikoak dator Europan. Alkolok du izena, interfaz hori ibilgailuetan kokaziteken. Eta hori zergatik ez erabili, berriz gertakari bat izan duten entzat, edo kamioilarientzat, furgoneta gidarientzat, gure seme-alabak eramaten dituzten autobusentzat, bueno, jendea darmaten autobusentzat. Alegia, ezingo genuke alkolok hori erabili, ez, arazo zar bada alkolaren erabilera. Baina teknologia berriak ezingo genituzke horretarako erabili. Zergatik sartu nuen irudi hau? Begira, horre bidearen kontuarekin, bueno, asmatu nuen, ez da? Ez da gero eta oinezko gehiago garen. Ze horiek dira patineteak erabiltzen dituzten erabile berriak, ez da? Beraz, ez da ibilgailu gutxiago dauzkagula, auto gutxiago dauzkagula, bai, autoetan pertsona bakarra dijo, hori egia da, eta lortu behar dugu gutxienez 2 lagun egotea auto bakoitzean. Eta enpresetan egin behar duzuena da, zirkulu hori sortu. Alegia, zu zein gurutuan bizi zara? Bueno, hor auto bat hartuko dugu, bizpairu, eta orduan parkina jarriko digu enpresak. 3 baino gehiago erabiltzen dugulako auto bakarra. Hortik kutsadura gutxiago, segurtasun gehiago, eta bar. Autoak aterako genituzke errepidetik. Baina, zenbat eta auto gehiago izan, eta turistak erantzen baldin baditugu, horiek bizikleta hartuko dute, patineta erabiliko dute, beraz, erabiltzale gehiago. Asleme hasi zenean hori zen geneukan zifra ikaragarri hori, ezta? Medikue sortu zuten, AESMELek. 80ko hamarkadan, 35 urte egin ditugu, jada, joan den irailean, eta zenbakiak hoi ez ziren, izugarriak, ez? Hildakoak eta ospitaletan zeudenak. Orain zer esaten dugu, Jose ondo, ez, asko murriztu ditugu zenbakiak, ezin dugu hori esan, Jakobo esan duen bezala, ze 5 urte daramatzagu estankatuta, geldi. Eta 2 hamarkada daramatzagu, lehen aipatu ditugun target horiei begira, baina ez ditugu beteko, zergatik jartzen ditugu helburu horiek, jar ditzagun beste helburu horiek, 120, 130, baina bete ditzagun, ze ez gara iritsiko 2050-era biktimarik gabe. Mugikortasun modu berriak leku guztietatik. Zer gertatzen da? Azkenean, hainbeste mugikortasun motarekin, ere gizona bezala ingeria den izlari horiek, naiz horretan sartuko beraz, baina hemen energia zinetikoari lotutako kontu bat da. Automota zein den, noren kontra talka egiten duzun oso garrantzitsua da, masa, bider, abiadura, berbi, hori ez dugu aztu, ezta? Ikasi genuen eta hori behintzat mantendu dugu.
Mugikortasunean igoera esponentziala daukagu, betiko erronka dauzkagu, eta gainera zero hildakoetara iritsi behar dugu. Bueno, abiadoz hitz egin dugu, distrakzioez ere bai, alkolaz, drogaz, eta kalte berez edo hitz egin dugu. Baina lehen aldiz, hirien ingurumenean, kalteberak diren hoiek hildakoen erdia dira. Lehen hirian askoz gutxiago gertatzen ziren hildakoak, baina orain 150 igo da hildakoen kopuru hori hirigunean. Beraz, arazo bat daukagu, Jakobok ere aipatu duena. Iturri hor daukazue, diaposita bakarrean zenbat aipamen egin dituen, zenbat lerroburu eman dizkigun. Uste dut garrantzitsua dela, ze sinistro larri ez hitz egiten dugunean, hor giza faktorea dago, hori esaten dugu behintzat, ezta? Bai, baina datorren urtean, denetik etorriko zaigu. UB-6 etorriko da, hor arazoak ditu, ze pensatzen duen zibersegurtasuna lotuta zegoela soilik ibilgailuekin, baina hackeatzaileak hor daude, eta horrekin kezkatuta geratu naiz, eta hacker horiek 112koak erotu nahi badituzte, Houston arazo bat daukagu. Baina datorren astean, datorren urtean. Asegurua patinetentzat eta bizikleta elektrikoentzat. Beharrezkoa izango da, errolda bat erregistro bat egotea, trafikon, identifikatu ahal izateko eta isuna jarri ahal izateko, ze gaur egun, ez dakit baote dagoen jartzen diren isunen inguruan. Nik uste dute ertzainak eta poliziak mantsoago joaten direla edo doazela erabiltzaile horiek baino. Gero, hoteletik ona, bizikleta batek eta patinate batek harrapatu naute, eta begira, nire aulkia ondia da, baina eske semaforoa pasatu dute, zer gertatzen da, patinetean doazenean ez dituztela arauak betetzen? Ni nire zabrabidean nengoen eta panpina berde ageri zen. Beraz, ibilgailu horiei irakatsi egin behar zaie. Ez dakit nun, ni saiatzen naiz eskoletan, ikastetxetan, Estibalzek badaki urtea daramatzagula eskoletako kanpainak egiten, eta hor ziklistak sartu ditugu, patinete gidariak ere bai, eta esaten digu, ezin zarete bi joan patinete gainean, eta gainera eske 200 euroko isuna jarriko dizute. Bueno, ezin ez isildu. Zergatik arraio, barkatu, demonio esatea, bueno, ez da polita geratzen, baina ez da itzitsusia ere. Zergatik ez dute kaskoa erabilia behar 17tik gorako bizikleta erabiltzaileek. Ze erortzen baldin badira, buruko kolpe bat hartzen baldin badute, orduan zer hil egingo dira edo sekulako larritasuna duen gaixotasun bate izango dute. Zergatik ez dituzte kaskoak erabili nahi? Hain astunak dira? Teknologia handiena hemen dago, gure garunean, horrek gidatzen du dena, eta disko horra ondatzen baldin badugu, alperri da egiten dugun beste guztia. Beraz, zergatik ez erabilik asko bat. Zergatik patinetean bai, baina bizikletan ez. Zergatik asegurua behar da patinetearentzat, baina ez bizikletaren-zat. Bizikletak oinezko bat harrapatzen duenean, ez du aseguru bat izango, oinezko hori hartatzeko, bueno, hor utziko dut, hori da nire leloa, nire mantra, eta politikariak enaute maite, hori dela eta, baina, bueno, ez diat esaten. Arriskuaren psikologia. Psikologok ikusten dugu, bueno, ze gertatzen da, zerbait gaizki egin, baino ezer gertatzen ez ba zaigu, ikasketa negatiboa, esatea, hau zertarako dago zebrabidea hemen, ez da behar ere. Eta ni, iruztor bezartuta ere, ikaragarri ondo gidatzen dut. Siniestro bate gertatzeko papeleta gehiago dauzkagu, ze 20 aldiz ondo ateratzen bazaitere, 21. behar bada gaizki aterako zait, Beraz, psikologia zerbaitetarako dago, eta hori ikasi behar dugu. Abiadura zer esan? Badakigu, nazioarteko azterlanak hor daude,
5 kilometro orduko energia hori handitzen du, eta talkari dagokionez 130 aukera gehiago daukagu. Eta horregatik, bueno, hain larria etzen zerbaitek hildako batek har dezake. Arreta, hor dago arazoa. Multitasking hori ondo dago, bai emakumeok neurona gehiago omen ditugu, bueno, ez dakite hori egia da, ni sartzen oaitzen neurrian, bueno, banan egin behar ditut gauzak, ze bizpairu egiten baldin baditut, gero eta mantsoago egiten ditut. Zer esan dut horrekin? Gidatzen ari garenean, gidatu egin behar dugula. Arreta edo arreta falta, mugikorrari begira gaudelako, dei bat espero dugulako, edo jakinen azpen bat iritsiko zaigulako, edo nabigatzaileari begira gaudelako. Arreta falta horren ordez, zer egin dezakegu, gailua itxita. Eta zer gertatzen da buruan edo garunean arreta jartzen ez baldin badugu, aurraren bila joan behar dut, ikastetxea joan behar dute, lan bat bukatu behar dute, bihar aurkezpena euskatuko didatelako. Nekatuta sartzen gara autoan eta gainera egin beharreko gauza guztien zerrenda ere egiten dut. Bai, kasu horretan behar badaukagu neurona baten bat gehiago emakumeongan, baina hor utziko dut. Ez dute arazo gehiagotan sartu nahi eta. Alkola, drogak, egia da, zorionez, gaztek, 25 urte eta gero eta arreta gehiagorekin jokatzen dutela, beste gidari bat behar dutela, edo garraio publikoa hartu behar dutela, edo zenbaiten artean, ibilgailu bat bestelako ibilgailu bat hartu behar dutela, eta dirua ematen dutela horretarako, hori egia da, baina estatistikak ikusten ditugunean, hala ere, alkoholak eta drogak ez daude gazteengan. Ez, 45etik gorakoen artean, 45etik 60ra, horri gotzen da alkohola gehien bat. Irutzen zaigu ohituago gaudela, zailagoa dela gure ohiturak aldatzea, non ardoa eta zerbeza hain presente dagoen. Hemen, konturatu naiz, ardo bat eta zerbeza bat hartzen duzuela, lana bukatutakoan eta etxera joan aurretik, eta pintxorik ez duzuela hartzen, ni ezingon nintzateke pintxorik gabe ibili, eta zuek, 9etan behintzat bukatzen duzuela, ezta? Emakumeek 9etan esaten dute, venga, hemen afaria tokatzen da eta hala tokatzen dela. Desdoitze sistemiko ez dut hitz egingo, baina azpiegitura asko dauzkagu lehengoak, eta hori aldatzen ez baldin badugu, gizakion erroreak hor daudenez, gaizki daukagu. Sistematizazio irregularra zer esan nahi dut, ez dira nahikoak alkoholemia alkoholak, edo radarrak, ondo dago abisatzea, baina garrantzitsua da arazoa edo arriskua dagoen leku horretan egotea, dela errepideetan edo landa inguruetan. Zenbaitetan jendeak ez du ulertzen nun dauden, eta gainera zagertatzen da, ni esaten badiate, ez dakiz zenbat metro barru radar badagoela, abiadura jetxe ingo duela, baina gero igo ingo duela. Hobe izango da tarteak markatzea. Ez dakit nahikoa diruri badagoen tarteen arabera jartzeko radarrak, ze bestela hori, abiadura jetxiko du, baina gero berriro igo ingo dut, eta radarrek kostu bat daukate. Lan prebentzioa oso garrantzitsua, enpresek mugikortasun plana izatea, dagokion estandarrak betetzea eta bar, baina bataz ere etengabeko prestakuntza ematea, barruan edo kanpotik etorritakoa. Gai hauen inguruan, pilula txikiak, argitaratuz, astero, gaur alkohola tokatzen da, gaur distrakzioa, gaur abiadura, gaur kalteberak, baina oso garrantzitsua da, ze esan bezala, 2024an hil zirenen 30%, lan orduetan gertatutako istripuen ondorio direlako, edo siniestruen ondorio gertatu direlako. Amaitzen joate aldera, denok esan duzuen zerbait, eta denok dakigun zerbait.
bide segurtasuna ez dago eroi individualen baitan. Denok daukagu zeregina. Lortu nahi dugun mugikortasun seguru horren aldera azpiegitura landu beharko ditugu, sinestro ondorengo horretan ere lan egin beharko dugu, gero eta azkarrago gerta dadin, lehen 10 minutu horietan, inspekzioak egiten ez baditugu, auditoriak egiten ez baditugu, ez bagara saiatzen bideak mantentzen, ikuskaritza eta kontrolari dagokionez, nik lehen bidaian abiatzen nintzenean Guardia Zibila ikusten nuen, orain ja ez dut ikusten, ez? Eta horiek ere disuasio lan bat egiten zuten, ez dakite ertzaintza behar bada gehiago ikusiko duzue, ez dakite gehiago egongo dira bideetan, errepideetan, baina ni, askotan etortzen Euskadira, eta Madrilera bueltan ez dut inor ikusten. Tira, hori eraginkorra da. Ibilgailuari dagokionez teknologia gero eta gehiago. Ni beti ibilgailu konektatuaren kontra nengoen, esaten nuen, espero dut lehenago hiltzea, enuen argi ikusten. Azteko, ibilgailuak zu eramaten zaitu, baina aurreko izlariari entzun eta gero, zibersegurtasunaz eta ibilgailu konektatuaz hitz egingo dut, mani hartuko diate. Teknologiak babestu egiten gaitu. Baina, zuk aipatu duzuna da, 2024tik aurrera sistema hori daukatela ibilgailuek, ez da, 2024tik ona, bai. Baina, beste teknologia hori aipatu duzuna 22koa da. Eta denbora asko behar dugu, zuk aipatu duzun moduko ibilgailu horietako bat izan arte. Beraz, hor pizgarri fiskala beharko dira, zerga pizgarriak. Administrazio hori eskatu beharko diogu. Beraz, prestakuntza behar dugu bizi ziklo osoan. Zer nahi baldin badugu, herritarrek, komatxo artean, arauak betetzea. Ulertu behar dute, zergatik dagoen arau hori, zein den arau hori ez betetzaren ondorioa, eta horrek ez du esan nahi soilik isuna pagatu beharko dudala, delitu bat egingo dula, bide segurtasunen aurrean, eta puntuak enduko dizkiatela, eta bide segurtasunaren tailer bat egin beharko dudala. Ez, zer ikusia du baita ere, ondorio fisikoekin. Nire bizitzari dagokionez, nirekin batera doazenei, edo beste familia batena, beste ibilgailu batean zijoana, ze etzen nukete kontzientzia gainean izan nahi, 2 kopa hartzeagatik, edo 140an gidatzeagatik, beste norbaiten kontra talka egitea, edo beharretzen lekuan aurreratzea. Eta nire azten gai baten sartuko naiz. Jakobo, uste dute ados zeundela nire senarrerekin, zeinak esaten zuen, 120 kilometro kentzea hirigunean aurreratzeko, 100tik 90 jaistea, aurreratzeko 20 kilometro horiek kenduko genituen, eta kontrako karrilean edo erreian denbora gehiago emango genuen, baina hor seinalak ez dira aldatu. Vertikalak ziren horiek ez dirala aldatu, jendea jakin dezan eta arte txikiagoa daukala aurreratzeko. Ez ditut estatistikak ikusi, edo estatistiketan ez dut ikusi neurri horrek arriskuak murriztu dituenik errepide konbentzionaletan. Nik betaurrekoak asko erabiltzen ditut, eta gaztei ematen dizkizunean, eta erakusten dizkiezunean, ariketa errazetan, zein diren ondorioak, alkohola, drogak eta bar. Orduan bai ikusten dute zen olako eragina duen. Talde presioarekin lan egitea garrantzitsua da, berdin zait adina, mitoak lantzea alkoholaren eta drogen inguruan, hau hartzen baldin badut ere ez da zer gertatuko eta bar, mito horien guztien inguruan lan egitea garrantzitsua da oso. Adiburuz ez dut hitz egingo, zibersegurtasunaz ere ez, harrituta geratu bai naiz, eta hau litzateke azkena. Lortu nahi duguna zer da?
zero ikuspegia, baina horretarako guztion etika beharrezkoa da, eta gutako bakoitza daukagu arduraren parte bat, guraso moduan, funtzionario gisa, fabrikatzaileen aldetik, denok daukagu arduraren parte bat, eta beraz administrazioak azpiegitura seguruak bermatu beharko ditu, sistema segura bermatu beharko du, araudi bat prestatu beharko du, denboraren poderioz aldatzen joango dena eta hobetzen joango dena. Zirkulaziorako araudiak aldatu gabe jarraitza ez dakiz zenbat denboragatik kostu bat daukalako, kalte berenak 2 urte daramatza. Neri bete izaten diate estatu kontseiluan dagoela, azken prozedura dela, baina iruditzen zait denbora gehiegi daramala hor. Alkoholaren legea ez ateratzea kongresuan babes nahikoa ez daukalako, 0,1 jerazteko, alkohola odolean izan dezakegunari neurriaz eta bar. Kaleko heziketaz ere hitz egiten dut. Zergatik, azaldu behar diogulako norbaiti kalean dagoenean, beira, isun bat jarriko dizut, eta esango dizu zergatik, edo behar bat gaur ez dizugu jarriko, baino jakin behar duzu egin duzun horrek ekar zezakela hau eta beste talako. Behar bada esango dizute ez dutela hori egin nahi, ezta? Prestakuntza hori. Enpresak, mugikortasun planak, familietan, eskoletan lan egin behar dugu, baina azkenean herritarrak erabaki behar du bere bizitza bestea. Zeintzu dira galte berenak? Oinezkoak, bai, baina benetan egin behar da beste herrialdetan egiten den bezala lurrean jarri seinaleak. Asfaltoan, bera begira joaten dira, mobilari begira dijoazelako, bidea gurutzatzean, baina bizikletak, patinetek badute nabigatzailea gidatu bitartean. Beraz, mugikorra ez dugu erabiltzen soilik autoan, ez, teknologia hori guztia sartzen dugu beste txikiago hoietan, oinezkoek erabiltzen dugun hoietan, arriskuak datoz hortatik. Ze konpromiso hartu beharko lituzkete herritarrek? Betikoak. Eta galdera da, nola komunikatu behar dugu, jakiteko zer egin behar da, alkohola edo drogak ez erabiltzea, mobila gainean ez erabiltzea, eta ez pendiente egotea, ez? Gero, segurtasun uhala erabiltzea, baita kaskoa ere, ez da nahikoa erabiltzen. Segurtasun uhala ez ere mateak nola sortitzake eriotzen laurden bat, klik bat egitea da, azkenean erabiltzen ez baduzu hilko zara, bestela ez, abiadur mugak errespetatzea, edo barkatu, 30 jeisteak, horrek bizitza asko salbatu ditu, baina jakina hori baliagarria zen hainbeste elementu ez zeudenean iriguneetan. Eta gero kalteberak diren hoiek bestea, baina hoiek ere bete ditzatela arauak, esango nuke hori dela dena, lagunok. No haberme pasado mucho de... Espero dut ez nintzela gehiegi luzatuko, seguru baietz, luzatu naizela. Eskerrik asko.